Herriaren erdian, plaza nagusia dago. Plazaren alde batean, frontoi bat dago, eta frontoiaren ezkerrean, Santa Marina eliza. Plazaren beste aldean, udaletxea dago. Udaletxearen ondoan, ezkerrean, kultura etxea dago. Lehenengo solairuan, euskaltegia dago. Eta euskaltegiaren gainean, liburutegia. Kultura etxearen aurrean, Vulcano iturria dago. Plazaren ondoan, Artekale kalea dago. Artekale, elizatik handikona plazara doa. Kale horretan, tabernak, jatetxeak eta dendak daude. Handikona ondoan, kalearen ezkerrean, Zuhaitz jatetxea dago. Jatetxearen aurrean, okindegia dago. Elizaren atzean parke txiki bat dago, zuhaitz batzuekin. Parke horretan ambulatorioa dago. Ambulatoriotik gertu, ibaiaren ondoan, bus geltokia dago. Bus geltokiaren ondoan, ibaiaren beste aldean, igerilekua dago. Igerilekuaren ondoan, futbol zelaia dago. Eta futbol zelaiaren ezkerrean, frontoi berria. Frontoiaren azpian, kiroldegia dago. Eta ezkerrean, Otxandioko eskolak. Herritik gertu, Oletarako bidean, Ontza Abentura parkea dago. Otxandion, ez dago zinerik, ez dago museorik, ez dago supermerkatu handirik. Gauza batzuk falta dira. Baina ez da bizitzeko leku txarra, ez da?